Paz, gure Bizkaiko dantzari egunari. 32. Lehenengoa egin gendun 18a politia izan zen, Euskal Herri guztikoak batu zirela Iruñean. Da gero, bizkaitarrak ez ginen geuria egiten, lanik uste dut arrakazka zandiarekin. Letku askotan izan da. Dira nagusiak eta erabakio da kodabe Bilboko Alkamiratik Da, gure agintari dantza derra. Ikusi dozu ez. Ertainak eta txikiak, zure dantza zaharrak, Euskal Herri guztiko dantzak iko dabez.
jaialdiari jarraiera emonaz orain ja itxiko dugu. We'll be right back.